baina nik ezagutu dut, eta dago, da kaso, bakarren eta ikusengo da, berrizen deukogu honion banko bat, arko bat da, eta jarleko egiten du momentu honetan, eta horre dekoz 3 giltz. Orduen, 3 giltz horrek ezagutzen da momentu eta kanea jarraitzen du hitz horrek los 3 claveros, udaletxien ben momentu enten jarraitzen du, alkate, interventore ero kontu hartzaile eta depositario ero diru zainen zera, horrek momentu honetan be klavero moduen, ero los 3 klaveros udaletxin mantentzen du, hori zer hori, ez da, izentze hori. Eta lehenago etxuri egozan Elizan gordetzen da, ze batzarrak egiten ziren, elezpegitan egiten ziren batzarrak, eta orduen dago 3 giltz eta zegozan alkate, abade eta 3. diru zera, eta 3 batu biziren, ze 3 giltz desberdinen zegozan, eta 3 batu biziren batzarretan hori zabaltzeko urte batetik bestera, ero batzarrak egiten ziren momentuen. Orduen, hori da zeintzeko ezaugarri importantenak eta zerien. Gaur egunik jarraitzen dagoen los 3 klaveros, diru zerien udaletxien, orduen egiten zen erizan. Eta berrizen dago, hori arka hori... Eta zer gordeten zen, arka horretan? Urteko kontu liburuek eta aktak eta horrek gordetzen ziren hor.